Arratsaldeon eta eskerrik asko gaur etortzeagatik. Egia esan bizi negotzik ezin izan dute eta adierazi didate adierazteko beren ezina eta eskertzen da beste guztiek egindako ahalegina. Abuztuaren 12 honetan deitu dugun ezohiko udal batza honetara etortzeak. 7 puntu ditu gaurko eguneko aztergaien zerrendak eta iduritzen zait egokiena dela hasi, ez dut esango hasi eta buka, inon bai, hasi eta martxa egokian gaiak aztertzea. Lehenengo bi gaiak ohikoak ditugu, hau da, hiruilean behin kontu hartzailetzatik egiten den edo egiten diren
txostenen berri ematia da, eta lehenengotik hasiko naiz, ordaintzeko batez besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko 2021 bateko bigarren hiruhileko informazioaren berri ematea. Orduan, Juan Mari Altunari txizun eskatuko diot, horren berri laburra saltzia, eta gero hitza hartu nahi baldin bada, txandek irekiko ditu. Eskerrik asko Txomin, txostenien agertzen den bezala, bai kontutan izan, orduan, bai, barkatu, bigarren hiruhileko txostena, kontu hartzaileen txostena banatuta dagoeneko, eta ordainketaren esarritako bataz besteko epea 30 egunekoa bada, bigarren hiruhilabete hontakoa 12,84 egunekoa izan da bateratua, eta hau da Foru Aldundira bidalita dagoen dokumentua dagoeneko konturatzeko gaztelaniazko txostenan segundo trimestre jartzen du, eta euskerazko lehenengo hiruhilekoa, baina bigarren hiruhilekoa da. Eskerrik asko. Bai, ez dakit hitzartu nahi den, ez? Orduan, berri emantzat joko dugu. Eta bigarren puntua da, aurrekontuaren ejekuzioari buruzko 2021 bateko bigarren hiruhileko informazioaren berri ematea. Juan Mari? Bai, eskerrik asko, bestetan aurreko hiruhilabetetan bezala, txostenien agertzen den bezala, agertzen da kontu hartzailean egindako txostena, eta ekainako 30-erako diru sarreran aurrekontutan onartutako 24.600.000 borobildu horiek, eta eskubideak, onartutako eskubide garbia, momentu hontan, ekainan 30-erako 14.336.060 eurokoa da, eta diru bilketa likidoa 8.007.000 eurokoa. Eta hori diru sarreratan eta gastotan aldiz ere bai, onartutako obligazio garbila 7.538.000 eurokoa, eta udalak exekuzio datu hauek, dagoeneko ere bai, txostena, kontu hartzaileen txostena, Foru Aldundira, ohikoa den bezala, bidali du dokumentazioa. Eskerrik asko. Bai, hitzartu nahi da. Bai, Igor. Arratsaldeon guztioi, lehenik eta bereziki adierazi nahi genuke oraintziak bidaltzen dizkiogula gure kide diren eta bertan parte hartu ezin duten udalkideoi gaur. Bizi duten egora bizita ere, beraiekin gaudela adierazi nahi genuke. Eta puntuari dagokionean, aurrekontuaren exekuzioari dagokionean, adierazi nahi dugu, ez dugula elefantea mugitzea lortzen. Aurkeztu zaigun bigarren hiruhileko aurrekontu exekuzioari dagokionean, deigarria egiten zaigu, nola adibidez, zuzeneko zergak ia bere osotasunean, aurreikusitakoa ia bere osotasunean, arrezagutu diren eskubide horiek, Foru Aldundikoak adibidez gutxi gorabehera erdian jasotzekoak ditugunak, hau da, jasotzeko eskubideak udal honek beste behin ere aurreikuspenen arabera jasotzen dituela, aldiz, egin beharreko edo ekin beharreko gastuei dagokienean, nolabait oso apal gabiltzala, hiruhiletik hiruhilera agotxan ditu daltaldetik antzeko irakurketa egiten dugu, baina, aipatu nahiko genuke, nola gastu finkoa bat den pertsonal gastua adibidez urte erdian 135 gauzatzea izan duen, eta beste gastu guztiak laurden baten inguruan geratzen diren inbertsioen kasua izan ezik. Inbertsioen kasua lehenengo 6 hilabetekoan, hau da urte erdia burutu dugunean, 2% ere ez da iristen
Eta ez da bereziki exigentea garela ahotsan hitzu daltaldetik, baina bai aipatu nahi dugu, nun daude komun publikoak? Zenbat urte aurrekontu atal hori erabiltzeko eta erabiltzen ez dena ezinbestekoak ditugu? Nun dago Aldezarreko pasarelaren berritzea? Inbertsio bezala sartu genuen aurrekontuaren barnean aurreko urtetik zetorren lan baten beharra ikusten zelako, eta ez dugu urratsik behintzat gure aldetik ikusten, eta aurrekontuaren exekuzioan ere ez da jasotzen. Baina bai, aipatu nahi dugu. Ikusi dugu jendeak kalteak jasaten dituela. Erorikoak, min hartzeak. Pasarela ez dago ongi. Guztio jakitun gara. Handi pasatzen den edonor jakitun da. Pasarela hori ez dagoela ongi. Baina ez da berritzen. Eta kezkatuta gaude ikusi dugulako baita ere dekretu bat, nolabait taula batzuk aldatzeko aurrekontuaren zati bat edo erabiltza. Ez, adostuta dagoen udalbatza honetan pasarelaren berritzea da, bere osotasunean, eta ekin egin behar zaio. Bestela, ekitalde hau ere pasako zaigu eta aurrekoan bezala gauzatu gabe geratuko da. Eta baita ere gogoratu nahi genuke Zaindoa Gaztelekoaren berritzea ere. Uste dugu oso garrantzizkoa den proiektua dela, urteak itxita daramatzana eta aurre egin behar dioguna. Ez dut uste hainbeste eskatzea denik. Gauzagarria da oso. Mesedez, eskatuko duguna da, datorren hilerako ez dezagun aurrekontu likidazioari edo exekuzioari dagokionean barkatu, horrela edo antzeko egoera bat bizi. Mila esker. Eskerrik asko, Bilduren aldetik. Orduan berri emango dugu bigarren puntu hau. Ondoko gaiak udalerria batzordean jorratutakoak dire, eta udalerria batzordetik gaurko hirugarren gaia Francisco Sagarzazu jaunaren ondorengoen ondasunen dohaintza onartzeko proposamena da. Hain zuzen, udal arkeologo andrearen txostena eta 2021 uztailaren 22ko udalerria batzordearen diktamenean oinarrituta, Francisco Sagarzazu, alkate ohiaren ondokoek hainbat ondasun jarri nahi dituzte Hondarribiko udalaren esku. Hainbat dokumentu dire, eraskotakoak, garai desberdinetakoak, eta 3 multzo nagusitan banatuta daude. Bata horrela agertzen da txostenean artxiboko dokumentazioa, eta dokumentazio horretan agertzen da adibidez 1956 urteko plano bat, 1907ko kontuak, takitapen orokorra, egia da deigarriak direla zenbait izenburu, Francisco Sagarzazuren hainbat eskutitz. Francisco Sagarzazu jaunak Hondarribiko udaltxit gorenari aurkeztutako 1919ko txosten bat. Etxe bizitzen proiektua dituzten Francisco Sagarzazuren etxetik ekarritako 21 plano, etxe bizitza tasetasunen bozeto bat, 6 plano, beste plano bat, beste bat, etxe bizitzenak, etxe bizitza baten 3 plano, 2 bozeto, Hondarribiko hilerri berriaren 12 plano, etxe bizitza proiektuen zenbait planoren kopiak, esan dezagun dokumentu ugari eta horien artean anitzak esango genuke, askotarikoak. Bai garaia,
bai ezaugarri dagokienez. Badago eraberian, erretrato bat, kuadro bat, margolan bat, olioz egina, hain zuzen ere, Francisco eta Sagartzazuren erretratu irudi bat, 1930koa, Bienale Artiarena. Eta badago azkenik, hirugarren multzo modura, filmazio materiala, 35 milimetroko film bat. Eta 15-20 minutuko iraupena duena, eta Hondarbian grabatutakoa, Ama Bergina egunean, eta zehatz espaldin badakigu ere, edo orain arte bintzat esan ez pasaigu ere, izan daiteke 1929koa. Orduan, hiru multzo nagusi egin dira hemen, eta zertara ekarri dugu? Familikoek, oinordekoek, udalari eskaini nahi dizkiotenez, udalak horiek hartzia, eta Hondarribiko udal ondasunen zerrenden jartzia eta jende aurrian eta jendeak erabiltzeko jasotzia egoki ikusten dugulako. Zenbait galdera planteatu zaizkigu. Eta guk gaur proposatzen dugun erantzunak honela dio. Hau da, pentsatzen dugu udalak jaso egin behar dituela, udalak aztertu egin behar dituela, esan dudalako askotarikoak direlako eta 1907-tik 1958 bitarteko aldietako dokumentuak direlako, eta gure aldetik behintzat horixe proposatuko genuke. Oinordekoek udalari egiten dioten doaintza hori, eskaintza hori jasotzea, udal teknikariek aztertzea, informazio txosten bat egitea, gero udalkideok ezagutu ditzagun zehatzago. Orain ezagutzen ditugun inon zehatzago. Familiaren aldetik jaso ditugu zenbait eskari. Eta familia esaten dut, ondokoek, behintzat oinordekoek, horrelaxe esan dituzte. Alde batetik filmaren gaian, filmari buruz, adierazi digute, nahiko luketela Hondarribiko udala izatea horren jabe, baina Euskadiko filmategiak kopia bat jasotzea. Esate baterako. Eta esate baterako, eskatu dute, Sagartzazu berea familiaren oinordekoak eskaini dituztela, ondasunok agertzia hori ere eskatu dute. Guk gaur, egin zaigun eskaintza horri erantzun nahi diogu. Eta esan dudan bezala, eta ulertu dugun bezala, familiak egiten digun eskaintza hau, jaso, eta esan dudan bezala, udal ondasunen katalogoan sartu behar dugu. Badakigu, pertsona, izandako ardurak izandako momentuak, debate luze baterako ematen dutela. Guk gaur ikusten duguna da, horiek jasotzea eta aztertzea dela udalaren egitekoa. Eta ez bakarrik aztertzea baizik eta herritarren eskura jartzea. Argi dago, guk orain dugun ezagutza maila, minon ezagutza maila hobia beharko genukela. Minon iduritzen zaigu, egokia dela jasotzea. Aipatu dudan bezala, noski ez gordetzeko, baizik eta partekatzeko.
Eta hori dela eta proposatzen dugu dohaintza hau aintzat hartzia eta onartzia. Zuen ikuspegiak gustora entzungo ditugu. Bai, Aitzol? Bai, arratsaldeon. Francisco Sagarzazu jaunaren ondorengoen ontasunen dohaintza onartzeko proposamena. Hitzez hitz, hau da, abuztuko osoko bilkuraren gai zerrendako 3. puntuan eztabaidatzen ari garena. Baina ezin dugu hontaz eztabaidatu aipatutako ondasun horien jatorria eta Francisco Sagarzazu nor zen azaldu gabe. Eta guk ere 3 multzotan antolatu dugu gure diskurtso hau. Francisco Sagarzazu, falangista. Francisco Sagarzazu Hondarribiko alkate izan zen 1925-tik 29-ra eta 1941-tik 1958-ra. Barkatu. Primo de Riveraren diktaduran lehenik eta Frankorenean ondoren. 1956ko irailean, faxistek Hondarribia okupatu zutenean, korporazio berria osatu zuten Angel Asegin Olaza buru zutela. Bertan, gobernazio azpibatzordeko burua izan zen Francisco Sagarzazu. Udaletxean, Francisco Franco diktadoraren kuadro bat jartzea izan zen bere lehen erabakitako bat. 1928an, Falange Espainolako prentsa eta propaganda arduraduna izan zen. 1939ko irailean, Hondarribiko batzorde kudeatzaileko edo komision gestorako zinegotzi izendatu zuten frankistek. 2 urte geroago, 1941ko abuztuan, bigarrenez izendatu zuten Hondarribiko alkate, beste behin diktadura batean. 1958 urtera arte jarraituko zuen karguan. 1940ko hamarkadako argazki hauetan ikusi daitekenez, militarrez jantzita saltzen zaigu Francisco Sagarzazu. Eta ez hori bakarrik. Eta gainera militarra izan ezarren, falangeko geziak eta ustarriak dela matzatela gainean. Astu gabe. Eo da beste irudi hontan, eskua altxatuta. Agur faxistaren, nire bintzat deigarri egiten zait. Hemen Pedro Muguruza eta hemen lehen planoan Francisco Sagarzazu. Labur bilduz, Primo de Riveraren diktaduran alkate izan zen, ondoren zinegotzi Bigarren Errepublikan, osoko bilkuretara agertzen esena, eta bukatzeko alkate frankismoan. Beste edozoin ideologikoa balitz, 1956ko gerra eta gero, erbesteratua, atxilotua edota kasurik okerrenean fusilatuta izango zen. Baina falangista eta diktaduraren aldekoa zenez, ez zuen halakorik pairatu. Bigarren multzoa, Francisco Sagarzazu ustela. Bere lehen agintaldian Hondarribia kiebra jota utzi zuen Sagarzazuk. Espainiako Bigarren Errepublika iristearekin batera, 1931an, udal ogasunen txosten ekonomikoak egin ziren udalerri guztietan. Hondarribikoak azalarazi zuen Francisco Sagarzazuren agintaldian 1925-tik 29 bitartekoan, Hondarribiko udalak garaiko 2 milioi pesetako zorra pilatu zuela. Gaur egunera ekarrita gutxi gora bera 150 milioi eurotik gorako zorra litzatekena. Eta hala dio 1931ko udal ogasuneko txostenak. Situación económica de verdadera quiebra. Fuenterrabía es quizá la ciudad más castigada de toda España por los vicios procedimientos de la administración municipal de la dictadura. 1932ko osoko bilkura batean, Sagarzazuren alkate soldatari buruzko udal erabakia legearen kontrakotzat jotzeko mozioa aurkeztu zuten hainbat zinegotzik. Izan ere, udal estatutuaren arabera, bakarrik 500.000 pesetako aurrekontua baino gehiagoko udaletako alkateek jaso zezaketen soldata. Beti ere aurrekontuaren 100% gainditu gabe. Eta Hondarribia, Sagarzazuren agintaldian, etzen 500.000 pesetako aurrekontura iristen, 375.000 pesetako zuen 1929an, eta Sagarzazuren soldata 24.500 pesetako zen, hau da, aurrekontuaren 6,53. Gaur egunera ekarrita gutxi gora bera 1,5 milioi euroko soldataren parekoa. Jatorri apalegoa izan arren, Primo de Riveraren diktaduran asko aberastu zen Francisco Sagarzazu. Hiriko aberatsenetakoa izateraino, kontribuzion territorial y pecuaria delakoan gehien ordaintzen zuen 7. hiritarra zen garai hartarako. Bigarren Errepublikan jasotako datuen arabera, honako ondasunak zituen bere lehen agintaldia eta gero.
kale nagusiko 3. eraikina, Denda kaleko 15. Puntalean 3 lurzoru, horietako batean etxe bat eraikitzen ari zela, San Antonio Villa Kartegin, Ibaiondo etxea kostan, Domingo Txonea baserria, Hierriarekin mugakideak ziren hainbat lurzoru. Francisco Sagarzazuren anaiak, Claudio Sagarzazuk, Sociedad de Progreso de Fuenterrabía enpresa sortu zuen 1928an, zeinetan alkateak 2000 akzio izan zituen. Sagarzazuren lehen agintaldian, obra publikoen monopolioa zuen Sociedad de Progresok, eta Hondarribiko udalak hainbat lurzoru publiko eta obra faraoniko esleitu zizkion. Puntaleko orubeak, 3,5 milioi metro karratu jaizkibelen, Igeraldean kanposantu berria egiteko agindu ere jaso zuen enpresak, aurretik aipatu dugun dokumentazioaren arabera bezala. Azkenean ezen proiektua burutu, baina 200.000 pesetako gastua eragin zion udalari Sociedad de Progreso de Fuenterrabiak. Enpresa bandako hainbat kidek kartzelan bukatu zuten, iruzurra eta diru publikoaren bidegabe erabiltzagatik, baina Sagarzazu anaiak libre atera ziren hontatik. Azken multzoa, Francisco Sagarzazu Lapurra. Sagarzazuren lehen agintaldiaren amaieran, Hondarribiko udalak hiriko semekutxun izendatu zuen, 1929ko abuztuan, oraindik ere alkate zela. Hori bakarrik ez, semekutxun berriaren erretrato bat egite ere erabaki zuen udalak, eta Bernardino Bienabe artista irundarrari eskatu zitzaion. Sesión del Ayuntamiento del 31 de agosto de 1929. Acuerda nombrar hijo predilecto de esta ciudad a don Francisco Sagarzazu y Sarzazu en reconocimiento a su labor de engrandecimiento de la ciudad y su labor como alcalde de la misma, y que se coloque en el salón de actos de la Casa Consistorial un retrato del mismo. Handik 3 urtera, 1932ko iraileko osoko bilkura markatu, Bigarren Errepublikaren barruan, kuadro hori izpide izan zuten. Eta alazioen mozioak. Punto 5. Se dio lectura a la siguiente moción. Los concejales que suscriben han tenido ocasión de comprobar que con fecha 18 de febrero de 1930 se pagó por la tesorería municipal de este excelentísimo ayuntamiento, según libramiento número 98 autorizado por el alcalde en aquel entonces, don Francisco Sagarzazu, cuyo justificante aparece archivado, la cantidad de 1000 pesetas a cuenta del importe de un cuadro al óleo del propio señor Sagarzazu, encargado en virtud de acuerdo del Ayuntamiento de la dictadura de fecha 24 de agosto de 1929, para que fuese colocado en el salón de sesiones en premio a la distinción y recompensa a que se había hecho acreedor dicho señor por su gestión y provechosa labor en pro del pueblo de Fuenterrabía. No apareciendo colocado el cuadro de referencia en el lugar a que fue destinado, ni en otro sitio conocido, e ignorando los que suscriben el paradero del mismo, después de 2 años y medio que han transcurrido, pues solo hay constancia de que salieron de las arcas municipales las citadas 1000 pesetas, proponen que en la forma que proceda se averigüe lo ocurrido. Por entender, es de justicia que el Ayuntamiento conozca la inversión dada a los fondos del erario, exigiendo las responsabilidades que el caso merezca. Fuenterrabía, 15 de septiembre de 32, Enrique Berrotarán, Floro Izaguirre, Manuel Canoura. Por unanimidad, se acuerda aprobar la moción precedente y pasar un oficio al señor Bienabe en cumplimiento de dicho acuerdo. Aranon, ia 80 urte geroago, Sagarzazuen oinordegoen etxean agertu zegula Hondarribiko udalaren enkarguz egineko artelan hori. Eta udalari doaintzan eman nahi diote, udalarenak diren beste hainbat dokumenturekin batera. Eta gainera baldintza bat jartzen dute bidegabeko jabetza bidez lortutakoak itzultzeko. Doaintza egin izan dutela jasota geratu dadila. Agotxanitzek argi du nor izan zen Francisco Sagarzazu. Hondarribiaren alde ezer gutxi egin eta udala bere interes partikularren mesederako erabili zuen alkate falangista, ustela eta lapurra. Orain ia 80 urte, areto honetan aho batez onartu zutena berretsi nahi dugu gaur. Herriari itzuli, herriarena dena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. EH Bilduren aldetik. Arratsaldean, ia esan Aitzolek egindako arakaketa historikoa adierazgarria da. Hau, gaitzerrendan ikusterakoan, bebiziko galdera Hondarribiko udalbatzak gaian moduan, doantzak egiten direnean, ia udalbatzak berak erabaki behar den, autonola ez onartu edo izan ziteken tramite administratibo bat
zalantza moduan, baina egia da zalantza pertsonaiagatik, zalantza sortzen zaizkio eta gu printzipioz gure posizioa honetan izango da abstentzioa, iruditzen zaigulako, eta Itzolek emandako azalpenak nahikoa bigarria dira, iruditzen zaigulako gauza batzuk direnean ez bakarrik herriak ordaindutakoa, dokumentazioari dagozkionak, artxiboko kontuak direnean, artxiboan egon behar direla berez. Memoriaz asko eta luze hitz egiten dugula, baina memoriaz labur ibiltzen gara. Aitzolek markatu du bere testu ingurua, nondik jaiotakoa, zekarguak izaera zuen, eta horrek baldintzatu egiten du gure posizioa. Iruditzen zaigu alkatek berak izan du eztabaida eta hala da, eztabaida luzerako gaia izan daitekela, baina planteatzen denean, bai gure aldetik eskatuko genuken bere testu ingurua jartzea doantzan. Egia esan, hemen beti sortzen zaigu betiko dilema, hau da, famili batek ondare bat baldin badauka eta eman egiten du. Egia esan, kasu honetan, zalantza etortzen zaiguna familia eta pertsonaia ezagututa urrats hori diskrezio, behintzat nik uste kasuan hemen gaudenok beste modu batean egingo genukela uste dut. Gu, printzipioz, iruditzen zaigu artxiboko dokumentuak eta lanak eta bai filma interesgarriak direla dudarik gabe, gordetzeko. Ez zaigu iruditzen doantza mailako zerbait denik, gehiago izaten da dokumentuak itzultzea edo holako zerbait, eta esan moduan, alkateak esan moduan, eztabaida hori egunen batean izatea, guri pertsonai ezagututa ikustea bere irudia areto honetan ez zaigu iruditzen egokia denik. Azken buru, diktadura bateko alkatea izan zelako. Eskatzeagotan eskatuko genuken doantzaren truke itzultzea eskultura, handaukaun eskultura hori. Besterik gabe, eskerrik asko. Bai, gure aldetik eskertu egin behar ditugu. Segurazki Aitzolek agertu duen kontestualizazio hori egin gabe ez da ondo ulertzen, baina uste dut kontestualizazio horrek ere baditula osatu beharrekoak ere. Ez dut uste udalbatza bat denik horretarako foro egokiena. Asko eskertzen dut egindako lana eta benetan uste dut udalbatzaren esku jartzia oso importantea dela. Eta batez ere esan dudan, gure teknikarien eskutan hartzen baldin badugu eskertuko genuke, irakurketa egokila egiteko. Memoria gaien inguruan eta memoria historikoaren inguruan bizikidetza taldean ere ari gera, eta nik uste dut zin egokiago izango litzatekela, esate baterako, hor egiten den lanketan kokatzea. Besterik gabe orduan, iruditzen baldin bazaizue, proposamena bozkatzeari ekingo diogu, aipatu dugun ñabardura horrekin, ez zait iruditzen ñabardura besterik denik, bezik eta esanguratxo gaela, eta nolabait konpromisori ere hartzen dugu, udalkide hoi, egiten den azterketa eta benetan Aitzole, eskertzen dut egindako azterketa, zenik jasotako beste informazio batzuetan zuk hor argitu dituzun batzuk ez dire horren argi ageri, neri kontatu zaidanaren arabera eta ikusi izan dudanaren arabera. Proposatzen dugu doaintza hori udalak jasotzea eta aztertzea esan dudan bezala
ze motatako dokumentu diren, eta horiek kokatzea. Beraz, Txomentxoen gauzat, bai, guztan azu, guk bai ulertzen dugu puntu honetan, ez dakit ze izaera juridiko edo aukidezaken, ez dakit Marisa guk ulertzen dugu hau teorian ez guretzat behintzat ezin dela bozkatu doaintza bezala, azken finean udal ondasun bat, eta gaztela esaten bezala, hau apropiazion indebida bat edo jabetzezko berezko bat egin denez, guk ulertzen dugu doaintza bat hau aluso ezin dela onartu, konton hartuta, udal dokumentazioa dagoela, udal txostenak daudela, kuadro bat udaleko diruarekin ordainduta dagoela, ez dakit nik gaur kuadroa hartzen badut, bihar kuadroa ekarri, eta mesedez doaintza bat egite dutela, eta nire izena konstantzian gordetzeko eskatzen badut, ez dakit tratu berdina edukiko dudan, eta ez, orduan ez dakit gu behintzat, edo guraldetik behintzat, ikusten dugu hau ezin dela boskatu. Gu behintzat hori ikusten dugu, ez dakit txosten Ikusita. Aipatzen dituzun batzuk, eta behar badan, hemen zehatzago jakingo dituzu, aipatzen dituzun batzuk, ez dire dena. Esan dut egiten zaigun eskaintza esango dut, eskaintza aipatzen duzu dokumentu batzuk, beste batzuek izenburutik abiatuta. Sinatu gabe, bizatu gabe, ez dakit zer, horiek badirudi gehiago ematen dute, edo ariketa profesional baten ondorio, gainera momentu desberdinetako, esan dugun, 1907an, ez da udaletxeko, ez dakit, harreman mota izan zezaken, behintzat ez da jardun politikoarekin, nolako zer ikusi duena, jabetzarekin, horregatikan esaten dugu gure aldetik, jasotzea bai, zehaztea ere bai, eta zentzu horretan, gero, nolabait esateko, oinordekoekin ere elkartu, eta esan, begira, egin dugun azterketaren ondorioz, ikusten dugu hauek egokiak direla doaintzan jasotzeko, beste hauek ditugun informazioekin kontrastatuta gero, ez. Gu bakarrik nahi dugu horik, Konstantzia Alditza, horrela jasota dagoen moduan, onar daiteken, ala ez? Aipatzen dena ez da gauza bera. Diktamenean aipatzen dena ez da gauza bera. Alkateak esaten du, jaso eta aztertu eta ikusita zuk aipatutakoa, gero ikusi nola planteatu gaia. Hemen aipatzen dena da jaso. Doaintza hori onartzea eta ondasun horiek hirik ondarearen zati izan daitezela. Hori da proposatzen dena. Baina zuk esan dezu gero kontestualizatu behar dugula Aitzol esan daukarekin. Horrela ulertu dugu. Eta esan du, txostena eskatuko diogula gure teknikariei ikusten ari garen, batzordea egintzenetik gaur egun arte ikusten ari garen argibide berrirekin, pixka bat hori aztertu eta denon eskura jarri gadin. Nire aldetik, gure aldetik ez dut uste, arazo berezirik dugunik, figura juridikoarekin, doaintza izango litzat. Guk hori da galdera, boska daiteke puntuan jasotzen den bezala doaintza onartzeko proposamena, ze doaintza da? Doaintza da beste bat, daukan gauza bat, guri ematea. Hortaz aparte, dokumentazioan... Guri ez dena. Dokumentazioan signaturak agertzen dire. Hau da, signaturak agertzen dire, normalean, artxibo batean, behin inventariatuta dagonean. Beraz, horrek izan nahi du, jasota dagoela dokumentazio hori. Ze artxiboetan normalean jasotzen da dokumentazioa jasotzean inventariatzen da, inventariatzen denean signatura bat jartzen zaio, eta signatura horrekin gordetzen da toki batean. Beraz, nik hemen ikusten dut, azteko, lehenengo puntuan planoa, likidazioa, hirugarren puntua signatura, laugarren signatura, nik ulertzen dut, hau guztia jasota dagoela. Signatura bat duen guztia jasota egon behar du, bestela
eluke signaturarik eduki behar. Hau guztia dago klasifikatua, inventariatua, katalogatua eta jasota. Horregatik hartzen dugu eta iruditzagu pakete bat hau, ez dakigu doaintza den, guk garbi ulertzen dugu itzulketa bat izan barko lukela hau, sin acuerdo, sin esto, ez baldintzatu gabe izatea, eta ez dakit, hemen doaintza proposatzen da, baina konturatzen gera, jasota dagola, beste hau, udaletxeari ez dakigu apropiazion indebida bat egina dagola, eta beste pelikularena igual ere ikertu beharko litzakela, udala ondasunetiko dirutik atera den edo ez dakit hola boska daiteken, guk ulertzen dugu ez bentzat. Hortaz aparte, zute hori txostena erasi zuena, Bigarren Republikakoa, con su número de 98 autorizado del gasto en 1930, con el documento saliente del alcalde y todo lo demás. Hori guztia dago jasota dokumentazioan. Gu bentzat, dokumentazioak faltsutu, ezin dire faltsutu, eta ez gera bilakortan. Orduan paperak hitz egiten du kasu honetan gure aldetik. Aztertzekoa da. Zuk esandakoaren arabera, aztertzekoa da. Egia da batzordearen horretara dugula, eta bastakit batzordean aztertzeko aukera izan dugu, guri udal batzan aztertzen ari garela. Hori da. Nik esango nuke mai gainean etxeko nula, gaia, une honetan. Ikusita. Nik ere esango nuke orduan gaia lantzen direnean, total batzarako ekartzen direnean, behar dugula iritzi hori aldez aurretik jarki. Eta ez marka berean. Nik ere alde horretik esango dut, batzorde horretara ezin izan lagun lanak medio eta orain dokumentazioa jaso nunetikan orduan egin dutela ikerketa bat ez da egun batetik bestera egiten, baizik eta honek ordua ditu eta... Badakigu ikerketa bat zer den, eskerrik asko argitzeagatik, bakoitzak gure zaparra ditugu, batzordera gaiak eramaten direnean ere momentu bere izaten dire, ekarpenak egiteko, hau ere bada momentu ekarpenak egiteko. Eta alde horretatik jasotzen du. Dena dela ez baldin mana oker... Hemen askoren ekarpena behar da. Dena dela ez baldin mana oker, hau bosera maile batzordean aipatu zen zalantzak zeudela honen inguruan edo ez. Hala, oker nabil. Bosera maile batzorde, udalerri batzordera egitzen. Eta aurkezpena egitzen. Bai, udalerri batzordean jorratu zen, baina ez zen abotxan etzeko kiderik batzorde hartan. Hain zuzen, dokumentu batzuen buruz. Genituen zalantzak aipatu genituen atzoko bozeramaile batzordean eta eskaera egin genuen gure aldetik behintzat egokia litzakela hau ez udal batzan bozkatzea. Zehaztasun horrekin. Bai. Dokumentu publikoak zeudela Bai, dokumentu tartean publikoak zeudela ez dizut ukatuko. ez genuela. Zehaztasun mailarekin ez bestela. Hombre, gaur egindako ikerketa guzti honen ondoriozko zehaztasun guztiekin ez, baina dokumentu publikoak adibidez aipatu zen kontu likidazioa, 1907ko kontu likidazioa dokumentu publiko bat zela eta udalarena zen dokumentu bat ezin zuela inolaz ere udalari doaintzan eman, baizik jabetza udalarena izanik ezin zela hori doaintza bat izan, eta zitze egin genuen atzo. Bai. Orduan, mai gainean utziko dugu. Baina hurrengo baterako eskatuko dut, egin beharreko azterketak eta eman beharreko iritziak eta iritzi juridikoak barne garaian ematia. Mai gainean utziko dugu orduan. Laugarren puntu hartuko dugu, Hondarribiko kale batzuk asfaltatzeko eta urbanizazio lan osagarriak egiteko obrak lizitatzeko pleguak onartzeko proposamena. Orduan,
Gonzalo Garrioni, txalo hori emango diot hitza aurreko udalbatzaren jarraipena den neurrian. Arratsaldean denekri, espero udalbatza honetara azken puntu izatea, Hondarribiko kale batzuk asfaltatzeko eta urbanizatzeko lan osagarriak egiteko obra bizitatzeko plegua onartzeko proposamena ekarri dugu gaur udalbatzara. Lanen kopuru ekonomikoa dela eta udalbatzei dagokio pausu hau ematea, guztira 5.146.000 euro. Erabiliko dire herriko hainbat kale berriztatzeko. 21 hilabete irango duen lanetan, eremu desberdinetan. Bidasoa Pasalekua, Sabina Arana, Kosta Kalea, Donosti Kalea, Gibeleta, Txiplau, Sesen Plaza, Baserritar Etorbidea, Nestor Bastertzea, izango dire lan garrantzitsuenak. Eta lana burutu ondoren mugikortasun jasangarria, segurtasuna, irisgarritasuna hobetuko da. Biharrien txosten tekniko jaso eta gero, udalbatzak onartzen badu, pliego hauek publikatu egingo dira. Eta legea finkatzen duen epea pasa ondoren, ohiko kontratazio prozedura jarraituko du. Mila esker. Bai, hitzartu nahi da, bai Igor. Bai, mila esker. Bueno, hau hitzetik adierazi nahi dugu, ondorengo 2 puntuak, plegoen ingurukoak oso interesgarri iruditzen zaigula bata bestearen errenkadan jorratzea, izan ere azpikontratazioaren inguruan aspaldi edo plegu bakoitza aurkezten zaigunean beti bagabiltzalako ia zer den udal estrukturako lanetarako egiten den zerbitzu prestazio bat edo zer den eta guk ulertzen duguna berez hori udal langile publiko osatu behar dela eta zer den ezoiko lan baterako egin beharreko zerbitzu prestazio kontratu bat. Eta hain justu, hau iruditzen zaigu, asfaltatze bat, herriko kaleen asfaltetze bat egiteko, iruditzen zaigu ezinbestean zerbitzua kalera atera behar dela eta kontratu zerbitzu prestazio bitartez, plegu batzuren bitartez jorratu behar den gaia dela. Kasu honetan, guk ere horrela egingo genuke. Aldiz, bai aipatu nahi dugu, 5 milioi euro terdiko proiektu bat dela gutxi gora berakoan, ari naiz. Esleitu beharrak ditugun lanak eragiten dutena, eta plegu horietan kontratazio mahai bat eratuko denez, ahotsan hitzen eskari zuzena izan dela, organo politikoak edo talde ezberdinetako ordezkariak mahai horretan parte hartzeko aukera izan dezatela. Aldiz, eman zaigun azalpena izan da hori teknikoki ez dela ikusten. Guk uste dugu udal baliabide handiak eragingo duela horrelako lan batek eta bertan egoteko interesa azaldu dugu, baina ez dugu aukera izango eta proiektuari ere bere garaian abstentzioa eman genionez, uste dugu kasu honetan ere abstentziora jotzea dela aukerarik egokiena. Mila esker. Eskerrik asko Igor. Bilduren aldetik ez. Orduan, Hondarribiko kale batzuk asfaltatzeko eta urbanizazio lan osagarriak egiteko obrak lizitatzeko pleguak onartzeko proposamenari bai, ez, abstentzioak, hortaz, gehiengoz onartua, EAJaren 9 botoekin, eta 6 abstentzio. Agotxan hitz eta EH Bildu udaltaldenak. Udalerria batzordeko hurrengo gaia
Beraz, gaurko bosgarren gaia Hondarribiko hiri eremuko eta landa eremuko lore zaintza kontserbatzeko eta mantentzeko lanak esleitzeko proposamena hori buruzkoa da, eta kasu honetan, aurrekoan bezala, Gonzalo eskatuko diot, honen berri ematia esleitzeko proposamena delako. Mila esker Txomin. Udalak badaki oso garrantzitsua dela udalerriko berdeguneak egoera onean mantentzen. Zalantzarik gabe, ezinbesteko elementu dire. Bai ingurumenari dagokienez, bai paisaia balio dagokienez. Horregatik duela hilabete batzuk martxan jarri zuen hiri eremuko eta landa eremuko lora zaintza konserbatzeko eta mantentzeko lanen kontratazio esleitzeko prozedura. Udalak azkeneko hilabetetan hainbat erabaki hartu ditu prozedura honen inguruen. Diru kopuruengatik udalbatzai dagozkiona gaurkoa azkeneko pausoa emango dugu. Lanak elai zerbitzuak SL enpresari esleitzeko. 1.751.000 euroko eskaintza egin eta gero 3 urte irango duen kontratua. Mila esker. Eskerrik asko, Gonzalo, hitz hartu nahi da, bai hor. Bai, lehen aipatzen duen bezala, lehengo gaiari lotuta, gogoratu nahi genuke Hondarribiak bere udal lanpostuen zerrendan badauela atal bat non lore zaintzako sail bat badagoen langile batzuz osatuta. Eta horregatik uste dugu lore zaintzako lanak langilego propioz egin beharko liratekela. Egia da, gaur hemen onartzera dakarkiguna, prozedura guztiaren amaieraren ondoren egiten den esleitzeko proposamena dela. Eta esan nahi nuke, naiz eta 1,6 milioi euro gutxi gora berako aurrekontua eragingo duen datozen 3 urteetan, eta ez dugun mai horretan ere parte hartzeko aukerarik izan, aurkeztu zaizkigun txostenetan, normaltasunezko prozedura bat izan dela, gainera udalbatza honetan ere aurrez jardun gara gai honi buruz. Eta alde horretatik ez dugunez inolako gabeziarik ikusten, baina bai ez dugunez bat egiten subkontratazioaren ereduarekin gure autua abstentziaren aldekoa izango da. Eskerrik asko, Bilduk ez. Orduan, bozketari ekingo diogu, kontratazio mailak egin duen Hondarribiko hiri eremuko eta landa eremuko lore zaintza kontserbatzeko eta mantentzeko lanak esleitzeko proposamenaren alde. Abstentzioak. Taz, gehiengoz onartua, EAJ eta EH Bilduren 11 botorekin eta Agotxanitzen 4 abstentzioekin. Gaurko azken aurreko gaia Jaizkibeleko dorren emakide itzultzeko proposamena jarrita dago izenburu modura, baina argi dago kasu honetan Jaizkibel 4 izeneko dorreaz ari garela, eta ez Jaizkibel 5 dorreaz. Santa Barbara esaten dugun eremu horretan, Paradonia esaten dugun eremu horretaz ari garela. Okerrez baldin banago. Orduan, mesedez eskatuko nuke hori zuzentzia, eta Mariari emango diotitza aurkezpena egin dezan mesedez, eta gero hitzartzeak hartuko ditugu. Eskerrik asko. 50. hamarkadan Gipuzkoako Foru Aldundiak Hondarribiko udalari turismo paradore bat eraikitzeko Jaizkibel mendiko 40.000 metro karratu lagatzea eskatu zion, eta ikusi ditugun akten arabera hori aurrera atera zen. Udalak Jaizkibelko 4. eta 5. torre horietan mantentzen lanak egin behar ditu, eta horretarako, eremu nola horietako bat, 4. torrea eremu horretan dagon,
lan horiek egiteko beharrezkoa da makida bueltatzea. Horregatik, eta hori da, berez, gaurkoan udalbatzari proposatzen dioguna, eremuaren emakida itzultzeko proposamena. Mila esker. Bai, interbentzio hori. Bai. Bueno, Ahotsan Hitz Udal taldeari oso interesgarria iruditzen zaio Hondarribiaren jabetzakoa gune hau, ulertzen dugu aspalditik lagapen 20. mendeko 50. hamarkadan egindako lagapen horren itzultzea aspalditik egin beharrekoa iruditzen zaigu, baina oso interesgarria iruditzen zaigu lagapen ura behin betiko amaitzea eta bertan dauden elementu patrimonialak edo balioan jartzea. Horren ondorioz, aldeko bozka emango diogu. Eskerrik asko, txeriduk ez. Orduan, Jaizkibel 4, dorrea, makida itzultzeko Foru Aldunditik egin digun proposamenari Hondarribiko udalak baiezkoa ematearen alde. Hau batez, onartua. Eta gaurko azkeneko gaia, 7. hain zuzen, puntala 6. zenbakian igogailu jartzeko emakida onartzeko proposamena. Haure, aipatu dugun bezala, udalerria batzordetik etorri da, eta Mariari eskatuko diot azaltzea. Aurreko udalbatzan gaur bezalako bi puntu jarratu genituen, eta gaurkoan puntala 6. zenbakian igogailu bat jartzeko beharrezkoa den makida onartzeko proposamena ekarri dugu. Teknikoek, arkitektoek egin dituzten lanak aztertu ondoren, eremu publikoa erabilera beharrezkoa ikusten da. Bizilagunen irisgarritasuna bermatzearren udaletxeko teknikarien aldeko txostenekin, espedientean justifikatua gelditu da espazio publikoa okupatzeko beharra, honengatik ez da tasarik kobratuko, eta arrazoi hauengatik udalbatzari proposatzen diogu emakida onartzea. Mila esker. Eskerrik asko, hitzartu nahi da, ez? Orduan, bozketari ekingo diogu, ez puntala 6. zenbakian igogailu jartzeko emakida onartzeko proposamenaren alde, kontra, abstentzioak, hortaz, gehiengoz onartua, 13 botorekin eta 2 abstentziorekin. Eta udalbatzaren saioetan normalean bukaera aldera egiten dugun broma uzten baldin badidazte egiten. Segurazki zuen artean gaur pentsatzen baldin bazen duten denbora gehiago pasa bertzen dutela hemen, nik bezala, nik ala pentsatzen nuen, ez duzu arrazoi izan, eta nik ere ez. 18 eta 59 dugu ordua, beraz, oraintxe bertan 7 eta gaurkoan bukatutzat emango dugu, abuztua ondo bukatu eta batez ere osasuntsu bukatu. Eskerrik asko.